txiki. Txak. Horrela. Agua. Ile pixkat. Txak. Belarria ere egin berko jo. Belarria. Hortzak ebai. Vale. Galtza motzak. Ba. Honek nire autorretratua baino, psikologoak pazienteei erakusten dion zirriborroa, Mateu. Aida, itxura, bueno, badak autorretrato pixkat, Ai, ama, ikusten dut marrak inberdizkiotela, hola, guain kamisetan. Bueno, txe, nola ikusten dezu? Beitu, bukatu, gutxi gora, bera. Lehenengo saiakera izateko, primera. Naiko ondo? Bai. Zurra ondo, indio tamainoa, Beitu, trabezka. Bueno, hobetu behar dut pixkat, Bueno, hori badakizu nola dan, saiatu eta saiatu. Ibili. Bueno, hemen gurekin, Asier Iturralde, ezta? Bai. Gaston jauna, nola dituko zaitugu? Gaston da nire nik sinatzen dudan bezala, nire marrazkilari pertsonaia, eta, bueno, lagunak Asier esaten diate, así que... Vale, bueno, gu Asier dituko jau, laguna ditugelako, hemen dakau ilustraztaile bikaina, eta elkarrekin, leka batzu prestatuko ditugu, ezta? Bueno. Marrazkitxo bat ingo zure bain? Vale, kompetentzia egiteko, gero zuk irabaziko didazu... Ez. Nik errezetan nahiko nun irabazi, zuk marrazkian irabazi jazu. Bakotza berian. Guantxe arte lagunak. Bueno, lagunak eta Asier, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ebiliko gean, bainatxo hauek iteko garaian. Baina dazkau hemen, kenduko jo txortena, atzekaldia, eta nola nahiko freskok dian, ez dio kenduko hemengo hilitua, zeratikan fresko daude. Ingo deuna da, makiltxotan moztu eta egosi. Egosi hostian, ingo deuna da, sartaian, goxatu, baratzuri freskuak, eta tipulina. Hoi goxatuta daunian, botako jo, urdai azpikoa txiki inda, lau buelta eman, eta egositako bainak bertara botako ditugu. Eta hori izango gaurko plateran, oinarria. Baina ingo jaure bai puretxo bat lagungarri. Patata puria ingo deu, baino berezia, ikutu berezi batekin. Hemen dakaun baratzuri buru osua, labian erreko deu. Labian erretageo, ingo deuna da, puriak inaztu. Ta puria iteko, ingo deuna da. Oliotan goxatu tipulina, bertan zurituta patata kaskauta bota, gero botako deu esnia eta salda, lagako deu egosten, eta dena xamurra donian, botako deu baratzuri herria, birrinduko deu, eta iragatziko deu, puntuan jarriko deu gatzan puntua eta piperra, eta jarriko deu ohetxo bat pure patatana, bainatxuak gainean, eta hoi gutxi balitz, ingo deuna da hemen dazkau galeper arrautzak, ingo dituguna da eskaldatu uretan eta ospinetan, gio gainen jartzeko, eta beste gabe. Daztatu ingo dugu, aldi berian. Ados? Ados, bai. Bueno, hemen, etzea eskutzik etorri, Ez. Liburu eta guzti guantxela betik atera berria, ez da? Hori da. Bueno, hemen txe, gainea, betu, eakutzit, eta hemen, dedikauta eta guzti ekarrit. Betu ze polita dan, Zenbat marrazki, nahi hola guztetzi gaina, marrazki asko eta letra gutxi. Bueno, hemen txe, betu, Josebantzat, maitasun osoz, guk bezala, gastronomia eta humorea nahazten dituena. Espero dut egun polita pasa dezagun gure parrokianoen artean. Gaston. Eskerrik asko jauna. Eskerrik asko. Hemen txeutziko jaz. Ez horregatik. Gero etxea eramango, irakurtzeko, Bai. Segituan irakurtzen da, nahiko erraza da irakurtzeko eta polita. Bikain, eta hor, beti berdin. Zer da beti berdin taberna? Nun dago kokatuta? Beti berdin taberna dago nere buruan kokatuta. Asmatu nun... Fikziozkoa da, orduan. Bai, fikziozkoa. Asmatu nun... Lanak banatuko ditugu eta itzaita jarriko gara. Nik, bainatxo garbitzen jungo naiz, eta zu patata zuritzen, bale? Bale. Venga, hartu patatak,
Soldaduzkan bezala? Soldauzkan bezala, eurrian. Hemen ez nahi zegoen goaten latigo ginola, lasai hon. Bueno, kontatu pixkat, nun zuk inventatutako taberna bada orduan? Bai. Nik, bueno, aspalditik nituen pertsonaiak, bueno, pertsonai solteak, bueno, asmatuta eta egiten nituen tira zinta komikoak eta, bueno, historio motzak eta horrelakoak, baino ez zituzten beraien artean inolako harremanik. Vale. Eta, jo, beti pensatzen ari nintzen, eta, jo, egongo litzateke primeran, igual leku bat, non pertsonai guzti horiek elkartzea, bai. Orduan... Eta hoi tabernan gertatzea, ez da? Hoi tabernan gertatzea, vale, hasi nahi zarrapatzen, vale. Leku egokia, bueno, denak haien artean, baitzeiteko, eta horrela, eta gero niri gustatzen zait pilo bat, egunerokotasun kontuak, ez? Egun guztietan gertatzen dien gauzak, eta horrelakoak. Eta orduan, izen hori aproposa iruditzaidan, beti berdin, egunero gertatzen dien gauzak. Betiko kontuak, ez da? Hori da. Egun guztia berdina dira, baino era berean berdina dira. Orduan, justo hori gustatzen ditzaidan pilo bat. Bikain, eta orduan, beti berdinen, ze pertsonaia topatuko ditugu? Zein dira pertsonaia horiek zen euskanak alde batetik bestea? Adibidez, bueno, ni ateatzen naiz. Vale. Orduan pertsonaia, esateko, errealitatean zentratutako pertsonaiak dira, edo fikziozkoak dira, edo... Fikziozkoak dira, baino... Zuez. Aurrenengoa ya ez. Horateatzen den Gaston ez naiz ni, baina, bueno. Vale. Bada espada ere. Baina bai, osea, bueno, nik batzuk errealitatean inarrituta daude, eta beste batzuk, bueno, fikziozkoak, baina normalean beti errealitatetik ateatzen ditut gauzak, eta gero pertsonai horietan gauzatu edo, ez dakit, pertsona dira ontziak izango balira bezala, nik kaletan eta tabernetan eta horrela, eta lagunen artean haitzen ditudan esaldiak eta horrela gordetzen ditut, eta gero, pop! Tak, hor jutea izartzen. Hori da. Vale. Orduan, hori da, errealitateako dira, baina beti zure ikutu eta ikutu bereziak ematen, orduan, ez da? Hori da. Zenbat pertsonaia topatuko ditugu liburuan? Liburuan o komikian, o nola ditzen dio zuzuk? Bueno, komiki da... Komiki liburua? Hori da, komi liburua. Vale. Ados. Ez dakit, hor daude, pertsonai beti ateatzen dianak edo tabernaren ohikoak eta gero behin-behineko pertsonaiak. Baina, bueno, horre nik azaltzen ditut edo aurkezten ditut 10 pertsona jola beti ateatzen dianak. Vale. Eta taberna, zen motatako taberna da? Zer da? Zer? Pintxona, tragona, zen musika mota entzuten da, nolakoa da taberna hori? Behitu. Dauka playlist bat lehenengo horrietan deskargatzeko eta justo irakurtzen ari zaren einean musika entzuteko. Bai, gauza, girotzeko taberna hori. Hori da, eta dauka, hola, justakin nola dituko nioke, jazz koktelero bat edo horrelakoa da. Vale. Soinu banda. Eta iriziburutan dago, taberna bateo, ze herritan dago, nun dago kokatua taberna hori? Hori baita, fikziozko hiri bat asmatu nun, eta Irizar deitu nion. Irizar? Bai, eta da izango litzateke igual... Autobus asko, ongo dia orduan. Bai. Nahi nion, hola, kutsu legendari bat ematea, eta, bueno, gero igual izango zan Irizarra, eta ez dakiz zer, Euskadiko lehenengoa, eta, bueno, hori ez du garatu, baina. Vale, Ona, bueno, eta Asier, o Asier Gaston. Zukin dezu dana, bai ilustrazioak, seguru, zu ilustratzeria zea, baina adibidez gidoiak, letra, dena indezu aziretuko garaino. Bai, oso, ez dakite, azkenean da unibertso nahiko pertsonal bat, eta nik egin dena bai. Beti junaiz horren bila, osea, gauza berri bat eta unibertso bat garatzea, hori da izan da, hasieratik nere asmoa. Una, eta lortu dezu.
Ondo. Eta esan dezu guantxe atea labetikan, ez da? Orduan, zenba denbora egontzea hori garatzen eta hori aurre ateatzen? Badakit pertsonaiak esan dezu lehenotizen euskala, baina noiz lotu dezu hau dena eta esan dezu ja komiki hau itean ikoa. Izan, hau ditu bi aurrekari, bi fanzinetan argiteratu nituen, beste komiki batzuk, eta ziren historia motzak, ez? Horri bateko txisteak, eta txistea deitzea, ziren nola barrez egiteko, baina, Celebrakeriak. Hori da. Eta, nukan buruan historio luze bat egitea, eta, Eusko Jaurlaritzak ematen ditu sormen grafikorako laguntza nahiko potoloak. Eta proiektua aurkeztu nun, eta eskerrak eman zidaten. Aukera hori aurre ateatzeko. Hori da, eta izan da azken urte honetako lana. Ona. Osa, urte guztia ebili zaur buru belarri. Hau gorbera bota horrenikoa, nik hauek uretatik pasako eskizut, uretatik pasa, eta hoen kaskatu ingoituzu, bale? Eta hola nik hor ja martxan jarrieten tipulinan barruan botako dugu goxatzea. Kaskatzeko badakizu, ez da? Klaks, o laukintxotanin eta listo, bale? Oso ondo. Eta ze ondo beka hori, beka esan laike, zu ikaslia etzea, igual ez da beka, ez da? Beka deitzen da, laguntza hori. Laguntza, bai. Egia esan, oso ondo dago, zeatik, bestela holako gauzak aurre ateatzea oso zailak dira, ez da? Oso zaila da, ematen du kriston denbora, eta gero ez du... Etekinago, diru irabazteko oso latza da, ez badezu, igual erosten badizkizute gero... Eundaka o milaka, milaka, baino milaka. Eta igual saltzen badituzu Europan zehar, eta... Eta ez dakizen bat izkuntzetan pasatzen dan, eta ez dakizen... Hori azten zehar, Ez galtzen. Baina bestela da... Errentagarritasuna da, menos... Baina, ze hona bintzat laguntza daudela, baloko gauzak garatzeko eta aurre ateatzeko, ez da? Garatu dezakezu, modu, duintasunarekin, eta eskaini diazabiokezu, behar duen denbora, ez? Ze bestela, azkenian diru laguntza horiek dira, ogibidea pizkat ignifikatzeko. Eta oso ondo daude. Eta beti berdin taberna zehazki, noiz jaio zan? Hain dela urte batzuk, nik hasi nintzen webgune batean zintak egiten. Eta banatzen dituen newsletter moduan. Zer da hori, nola esan dezu? Newsletter edo boletin edo astean behin emailan jartzen dezun historio bat. Eta gero sare sozialetan manatzen nuen, eta hasi nintzen, egiazko taberna bat izango balitz bezala. Esan, hurrengo ostegunean inauguratuko da beti berdin taberna. Eta egin nune hola karteltxo bat, animatua, aizeakin hola jolazen, eta pasatzen zen pertsonai bat, eta esaten zuen, ostia, jungu beharko geha, probatzea, eta horrela hasi zen. Orduan, jende asko naztu egiten zen eta pensatzen zuen egiazko taberna da zala. Horrekin jarraitu noiz hasten da kontzertu hori, noiz da? Hori da. Eta zu oso polita egon zan, Onda. Eta joan nintzen hori, horrekin jarraitzen eta horrelako batean etorri zen pandemia. Vale. Eta duan pandemiarekin, giltzaperatu gintuzten etxitan, eta nizan, jarraituko dute tabernako gauzekin, baina nola jendeak ez daki egiazkoa edo gezurrezkoa den, nik movida horrekin jarraituko dut. Orduan, izten dugu taberna, bakoitza bere etxera, eta eginten nitune itxinun taberna, eta argitaratzen nitune etxetik bideokonferentziak pertsonaien artean, eta horrela. Hasi zinen etxeako janariak iten, bai, taberna etxitzen unian, bai. Hori. Bai, taberna, eta jendia, ama. Batzutan jendia orduan nazte zan, benetazkoa zan edo ez, Bai. Eta orduan kontu horrekin, beste, Bilboko udaletxeak atea zituen beste laguntza batzuk artistentzako,
eta nik aurkeztu nuen proiektu hori, da, astero egiten nuela, zinta bat, tabernari buruz, eta juten zala, aktualitate hori, kontatzen, eta eman zidaten, eta hor ateran itun komiki pilo bat, euskeraz, erderaz, eta hortikan aurrera, honean, jo. Ze ona. Zorionak, egia esan, gauza oso erakargarriak egite ditut, oso entretenigarriak, eta gainegia dana euskeraz iten dezu gehiena, ez da? Bai, bueno, azkenean, lehenengo biak nik egin ditun euskeraz, baina, esaten ziaten erderaka pilo bat botatzen itula, eta ez dakiz zer, gero, onomatopeiak ez zirela ez dakiz zer, nik asmatutakoak, eta, bueno, eta azkenean, hau, nik egin dute euskeraz, erderaz, gero beste batek itzulin du, eta gero nik errepasatu ze itxoko pilo bat botatzen ditut, eta, bueno. Asko mareatu zizun itzulizun horrek? Bueno, bion artean. Zeuden txiste batzuk, hola. Txintxilikak egatu ziala, ez da? Itxokoak ziala, eta zailak ziala, eta, bueno, orduan... Deikain. Bueno, lagunak, hemen txebetu, patatak eta tipulina goxatzen nahi da. Eta guain ningo deuna bertan esnia gota, vale? Eta salda ere bai. Eta goia egosten utziko deu. Salda denazti botako, gero pixka gehiago berbau, botako diot. Ingo diotena bai, gatza bota, bai, urai, lekentzako, bainantzako, eta baita ere, hemen patatai. Gio porratuko deu eta gatza pixka berbau, gatza eta piperrak egotako jo. Eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia jungo gara ikustea. Erreportaia da, muka jatetxean, eta ere bai, lekak ingo izkigue. Ikusiko zuen zerreza eta ederra. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, eguerdion guztioi, nut naiz, mukako sukaldaria eta gaur muka aurkeztuko dizuet. Muka jatetxeak 2 urte daramatzaia irekiak, Urtxaleko eraikinean, eta muka izenak esan nahi du iparraldeko euskaran, suaren errautsa. Orduan guk jatetxearekin egin nahi duguna da, sua eta sukaldariak eta sukaldea beti izan duten elkartasuna edo lotura hori pixkat aurkeztu eta nabarmendu. Gure jakien edo plateren zentroa parrilla da, eta plateretan baita ere dazkagu suaren txinpartak, jatetxeko eta baita platereko eta salako lotura aurkezteko. Gure plater guztiak era zuzen edo zeharkako batean beti izaten dute suarekin erlazioa, ike modura umatua emanez, edo sugarra baten puntua, edo baita ere brasa modura. Gure jatetxeak dazka zona desberdinak bezala, alde batetik daukagu Urumea ibaira ematen duen terraza bat, beste aldetik daukagu taberna, eukitzen degula menua, baina pixkat laburragoa, eta etortu zaitezketela lasai zerbait hartzera, eta baita ere jatetxea. Jatetxeak dazka bi sala modura, bata endiatzen ikusten dezuena, eta bestea parrillan, on ikusten den sukaldea, nola egoten diren sukaldatzen parrillan, ikusteko nola egiten dugun lan. Eta gero, bukatzeko goiko solairuan badaukagu gune bat, non ematen diran eventu pribatuak, ezkontzak, afariak. Bezeroen aldetikan, pixka denetatik egoten da, bai donostiarrak edo euskaldunak, zein atzerritarra. Hau da gure proiektua, gure jatetxea, eta bain azalduko dizuen nola ingo dugun gaurko errezeta. Hemen gaude mukako sukaldeko kide batekin, Juan Vargas. Kaixo. Eta aurkeztuko dizuegu gaur ingo dugun platera. Plateraren izena, lekak, urdaiazpikoa eta xixa horia da. Alde batetik daude xixa horiak, urdaiazpikoa, hemen egiten dugun binagreta bat, eta beste alde batetik dakagu platereko protagonista direla lekak. Lekauek, berezia dira, juten gara San Juan de Luzeko merkatura bila, bera juten da bila, pongo izena dute, eta ikusten duzuen bezala badira borobilak. Garestiagoa dira, baina egia da pixkat fibra gutxiago daukatela, eta zaporez oso fuertea direla, goxuak. Lekak lehenengo garbitu iten ditugu, gozi egiten dira tamainoaren arabera 4 minututatik 6 minututara.
Plater honen ideia hartu genuen betiko plater bat izanik, pixkat mundu gastronomiko honetara ekartzea erabaki genuen. Eta, temporada izanik, isixena zein lekena, platera egitea pentsatu genuen. Eta gero, parrian salteatu egiten dira olio pixka batekin, xixak baita ere, pixkat apurtu egiten dira, eta baita ere parrian salteatu egiten dira, egiten dugun plater bakoitza edo sagai bakoitza saiatzen gara beti parriatikan pasatzen. Bai ke modura, brasa modura, txinpartara biliz, orduan gure filosofia da batez ere merkatuko produktuak, kilometro zerokoak, barazkiak batez ere, eta gero parrian baita ere usai edo zapore horri hartzea. Gure beste plater garrantzitsu bat, beste jatetxeko plater garrantzitsua da baita ere denboraldikoa. Dirala azanahoria txikiak, espinakarekin eta almendra esnearekin. Eta, produktua baita ere, azokakoa izaten da. Normalean erosten ditugu 3 azoka desberdinetan, San Juan de Luzekoa, Bretxakoa edo San Martinekoa. Gero lekak hartu, binagretan pixkat mugitu eta gero enplatatu egiten da. Hau da gaurko gure leken platera, Muka jatetxean, Kurtxalean, eta edozertarako hemen gaituzue. Eskerrik asko. Agur! Ai, ama, itxura plater horrek. Guria bezala, baina da bere eharra, Jo, exixa hori gurdai azpikua eta gero bainatxo batzu lagungarri bezala. Ezin hobe. Bezarka da hondi bat eta urren arte. Irrikitan egongo gea beste errezeta bat ikasteko zuekin. Gurian jarraitu behar dugu, hemen hondia 5 minutu, eta horrelaxe, berde, ingo deuna da, iragatzi, eta listo azkau, gero salteatzen deunan gainia botatzeko, bale? Ingo deuna da, hau, erraskara hurbildu. Beti musua atzian jarri, zeatikan vaporea hemen igotzen dana, asko erretzeu. Askotan, emateu vaporek ez dula erretzen, baina irekiten da onura, baino gehiago erretzeu, Askotan lebai labia irikitzezu eta vaporek ematizu arpegian da kontu zibili. Lanak banatu behar dituten bene bai. Beitu, batzu honetatikan alditu zuatea lau ale eta zuritu eta txikitu, bale? Eta ni aldi berian tipulina txikitzen jugo naiz eta baratzuri fresko hauek bai. Hor ikusi dugu beti berdin, ez da txuri beltzia, baina txuri beltz eta hori, ez da? 3 koloretan da hoin da, liburuzka guztia, ez da? Bai. Zergatik sartzen diozu hori? Edo zergatik ez diozu kolore gehiago sartzen? A ber, nire marrazkiak beti izan diralako oso simpleak. Ordune, eta beti bi kolore mobidare, bitonoa ditzen dana, asko usatu egin zait beti danik. Ematen dio, ez dakit nola esan, kutsu bat edo unibertso grafiko bat sortzeko, hartzen badituzu bi kolore, eta zuke kolore hori ondo aukeratzen baduzu, zaurde sartuta giro hortan, Ordune, gustatzen ditzaidan, eta nahi nune pixka bat kutsu originala eman, eta horregatik aukeratu nun horia, beste guztiak erabilta daude, eta horia nik ez nun ezagutzen inork erabiltzen zunik. Hori otarra etzea, no? Hori otarra etzea, ez da? Ez nahi zorretan. Hori jokinetzua esarraunia, Ondo. Eta, adibes, hori ez da egiten dituzu ilustrazio mota askotakoak. Beti ematen diozu kutsu hori, txuri beltzeta hori, edo hontan animatu zea horrekin? Komikia horrela da, gero bestetan igual eskatzen dit, normalki denak dira nahiko simpleak. Baina batzutan kolorea sartu behar ditut, igual azal bat delako, edo kartel potolo bat, eta kolorea sartzen ditu. Baina nire paleta normalean dira nahiko murriztuak. Nola deskribituko zenun zure estilua, adibidez, ilustratzaile bezala? Jode, zaila egiten zait. Neri betidanik gustatu zait asko marraztea. Ordune, ni marrazkilari bezala asko gustatzen zait linearekin jolastea eta horrela. Horretan
uste dute hori dela nire indarra. Eta gero ja kolorearekin pintore bezala mugatuagoa ikusten dute nire burua. Baina marrazkilari bezala asko gustatzen zaite linearen movida hori eta linea batekin irudimentsioak egitea eta gaina naiz nahiko minimalista. Minimalista, ikusten da. Baina polita, azkenean nola garbiago ikusten dira historiak bai igual, ezta? Bai, hori da pixka bat asmoa. Ona. Bueno, eta horretaz gain, guain komiki erakusten zaude guri, liburu hori, beti berdin, baina lana asko goz gehiago indakoa zea, ezta? Bai. Zer motatako lanak dituzue bai? Bueno, enkarguak egiten dituz, beharrezkoak ditut. Bizializateko, vale. Azkenean hau ogidioa da, eta adibidez egiten ditute kartelak, liburuak, enkarguzkoak, album ilustratuak, bueno, gero igual sortzen ari zaizkit gastronomiarekin zerikusia dituzten proiektuak baita. Bai, adibidez? Adibidez, bueno, baditute lagun batzuk, hola, bueno, mahasti badokatenak, eta nahi dituzte ardoak komertzializatu, eta, bueno, han gabiltza, horretan gabiltza. Gero, beste proiektu badaukate, bueno, Bilboko gazta saltzaile batekin taberna bat irekiko dula, eta, bueno, eskatu dit, beraren grafika sortzia, eta ganean, gustatzen zaizkio pilo bat egiten ditudan komikia, berre ematen dizkiodan utxu hori tabernari, eta igual pertsonaia sortu, eta, hola. Ona. Eta adibidez karteleta junda, ze kartel mota indituzu? Bakit azkenengoa indezula hemen Donostiko Kontxako arraunana, ezta? Hori da, bai, Kontxako kartela indut, oso posibilitu naizela, jendeari gustatu zaio pilo bat, agortu indira. Ona, señale ona, ezta? Bai. Vale, oie, pixka guain, alatu lagun handia, nagazu txikekin pixka gehiago pikatu eta honea botako deu. Bai, bueno, nagazu holare aldeu bota, Bueno, bai, txikitu, bai. Nik horrela egiten ditut, normalean. Bai, beti xerratan. Bai. Bueno, lasai, nagazu bota xerratan, holare ondo geratukoa. Egia esan, nahi nundana txiki-txikin, bakizu, ni pixkat, dana gustatzen, bastante pikatzia, egia esan. Bueno, eta, hoi gutxi balitz, letterin egiten dezu, ezta? Letrak diseinatu, ezta? Bai, nahiko frikia naiz horrekin, bai. Horko letrak zuk diseinatutakoak dira? Bai, denak, irakurtzen dianak, testo korridoa esaten dana, eta... Baina ez dago zuk guztiz idatzia baizik, indezu letterin, indezu sartu letra bat, eta gero horrekin indute. Bai, ez, nik digitalitatu indut, eta orduan ja da, gorrean jar dezakezu tipografia hori. Nik aldet jarri ere bai? Bai. Bai. Da hori patentatuta da, o nola? Ni nahiko txotxoloa naiz horretarako, ez dut patentatu, ez dute zer, baina, bueno, uste dut patentatzeko, igual, hobetu barko nukeela, movida teknikoak, espazioak, simbolo arraroak, eta horietakoak, eta, bueno, baina... Vale. Eta zenbat letra mota asmatu dituzu, zenbat letra desberdin mota asmatu dituzu, letra, ez dakit nola esatean, diseinu mota, o... Pilo, naiz oso frikia movida horrekin, Zagoxatzen dezu hori. Bai, gaina ematen dite kriston lasaitasuna egiterakoan, zeda gauz oso mekanikoa, eta da, ez dakit, jertxe bat egiteko modun, behin asmatuta sistema, nahiko erraza da egitea, eta ordune... Daukatola interneteko kontu bat, zarean rotulo zaharrak hartzen ditudanak. Eta horre, horietan baita oinarritzen naiz, gero letrak berriz egiteko. Ze ona. Eta adibidez, tokatu zaizu ikustia beste argitaletxen baten, o beste liburuen baten zure letrakin indako liburuen bat, edo zerbait? Ez. Oraingoz ez. Oraingoz ez, vale. Hori ere puntazo bat izango zan, ez da? Ze ona, neri erabili du, Bueno, nola zoaz horrekin, hori behitu, hemen tipulina betu nola dakau, goxatzen, bota bertara. Nahi badezu txikiago ditu, baina... Oso ondo da, bota bertara. Hau,
Txipulina goxatzen da gaula. Kopiatuko dizut, ikusten dut telebistan nola ikusten dezuten. Oidek, txak. Hemen batzui freskoa ingotena da, hauek pixka eta hundiago ingoitut. Hemen txiki-txiki, beha indio txiki jaitea eta hain inga hundik jo. Batzui freskoa hauek bai botako ditugu bertara. Eta esan deuna, barazkik goxatzen dianian, gero ingo dugu urdai azpikua bota, eta urdai azpikuan ostian, bukaeran azkenengo minututan, botako ditugu ja, lekak, bainatxuak, edo, ez dakit, bakoitzat deitzeion bezala. Eta ikustea sukaldea dominatzen dezula, gustatzen zaizu, ez da? Bueno, bai, gustatu eta eguneroko, baskari egiten dut, así que... Ez da gutxi, batzuk ez du ezer egiten da. Bueno, eta sukaldea aldatzeko asmoakin baltzaude? Osatuko litzaiake, bai. Guantxe, Maitanek ikusiko zu, 100 aholkuak emango izkigu, sukaldia berritzeko garaian, ze gauza, eta nun, eta nola jarri. Guazen ikustea. Kaixo, Joseba eta ikusentzuleok, zer modu zaudete, Maitane naiz, txukuntzaren antolatzaile profesionala eta gaurkoan Alkainek Astigarragan duen egoitzara etorri gera, aurreko saioaren jarraipena egiteko. Ez dakit oroitzen zeraten, sukaldea berritzea hitz egiten genuen eta berritu beharko bazenute eduki ditzake zuen modulo edo gauza berritzaileetaz. Espero dut gaurko saioa ere gustukoa izatea. Bazan garai bat, ohikoan gure etxetan, sukaldea alde batetikan eta egongela beste aldetik genukola. Gerora nordikoak edo eskandinaboak bihurtu ginen eta bapatean ematen zuen etxe guztietan sukaldea eta egongela bateratua egon behar zuela. Baina noski gaur egun dagoeneko bestera bateko estetika ere eramaten da eta oso estetika polita eta simplea da eta edozein egongelatan ere oso ondo ematen duena. Beraz, aurreko sukalde hori zoragarri polita bazen ere, hemengo sukalde hauek ere gaur egun asko ematen dira, besteak beste daukagun espazio guztia oso ondo aprobetxatzen delako. Konturatzen balin bazerate, sapairaino igotzen dira, beraz, goikaldeak ere aprobetxatu daitezke bereziki biltegiratzeko, eta lineak ere oso simpleak dira. Eta, fijatu zaitezte, azkenean sukalde osoan zenbat marra aurkitzen ditugu, oso gutxi. Sukalde honetan, hemengo modulo hauen sakonera txikiagoa da, egunero erabiliko genituzken gauzak gordeko ditugulako, eta modu hortara atzekaldean ez da geratzen ikusten ez den ezerre, eta gainera, beste gauza bategatik, noski, praktikotasun kontu bategatik, hau da, sukaldean nabilenean leku eduki dezadan lan egiteko. Horretaz gain, fijatze balin bazerate, jarraipen bat dago, erabiltzen den materialean estetikoa bada, baina baita ere mantenurako. Orduan eta iskin gutxiago eduki, orduan eta errezago izango dalako sukaldearen mantenua eta luzeran iraupena. Seguru nago, behin baino gehiagotan aurkitu zeratela, zuen sukaldean iskin bat sortzen dela eta ea nola egin iskin hori behar dan bezala aprobetxatu ahal izateko. Horretarako, hemengo hau erakutsi nahi dizuet, hemen ateak irekitzen ditugu eta ikusi barrukalde hontan zer dagoen. Bueltak ematen dituen elementu bat da eta bertan pisu handia eduki dezaken zartagai, lapiko eta bestelakoa jarri ditzakegu edo zenbait kasuetan despentsa ere jarri genezake. Pisu handia aguantatzen du, egia esan espazioa aprobetxatzeko oso elementu interesgarria da, naiz eta beste batzuk ere aurrerago erakutsiko dizkizuedan. Honen ondoan daukagun beste bat, hemen agian ez da inbeste eramaten, baina iparraldean eta frantsesei asko gustatzen omen zaie. Zapiak guztiak eduki barrean sukaldetikan zintzilika, hemen jarriko genituzke eta lehortu egingo lirateke. Eta beste elementu bat asko gustatzen zaidana eta egunetik egunera gehiago eramaten dana, izango litzateke arropa zikina gordetzeko kuboa integratua. Eduki beharrean sukaldean dantzan edo etxetikan dantzan arropa zikinaren kuboa, sukaldean integratua edukiko genuke, beti ere sukaldea handia edukizkero, gauza diren bezala, eta modu horretara, esan bezala, dena txukun geratuko litzateke. Eta askotan arkitzen naizen egoera bat izaten da arraskaren inguruan garbitzeko produktu pilo bat egoten direla, Euskal Herriko sukalde gehienetan. Horretarako oso gauza sinplea egin dezakezue sukaldea berritzera zoaztenean kontutan eduki dezazuen. Arraska azpikaldean, zakarra bai, hau ezaguna da, baina horrelako bandejatxo sinple bat jarri eta hemen gauzak eduki beharrean, bertan utziko genituzke baieta estropajua jaboia eta bestelako kontuak. Eta hemen aurrerago daukaten beste gauzatxo bat erakutsi nahi dizuet, demagun hau izango litzatekela ez, ohikoan erabiltzen ditugun gauzak gordetzeko edo jartzeko, baina hola setxeak egin, hau gordetzen da, eta beste hau aterako litzaiguke oso modu sinplean.
Zuetariko zenbaitek sufritzen dezute ontzigarbi-gailuan platerrak sartzen dituzuten bakoitzean, eta ez da beharrik bizkarrak gaizki edukitzea. Baina hemen, ideia hau erakutsi nahi dizuet, ikusi non dagon ontzigarbi-gailua, zein alturatan. Baina baten batek esango du, ados, eta nahi gabe ura eroriko balitz ontzigarbi-gailutik, zer gertatuko litzateke? Ba ezer, hemen guztia prestatuta dagoelako, eta hemen azpikaldeko plastikozko hau edukiko lukete, gainera atera dezakezu, ustu, eta bueltan bere lekuan jarri. Eta beste hau ere izan ditzeke kasu guztietan edonorentzako, baina bereziki agian mugikortasuna ere urriago eduki dezaketen pertsonentzako, hementxe ikusi, irikitzen dugu modu ontara, eta goikaldera iristen ez balen bagera, eta banketa bat edo hartu beharrean, zuzenean horrela, beruntzatira, den gainera geratzen da, beharrezkoa daukagun hori utziko genuke, eta bueltan berriz ere, gora. Eta listo. Beno, nik usten dut gaurko saioa eta aurreko saioarekin ideia deixente edukiko dituzuela egunen batean zuen sukaldea berritu nahi izan ezkero, ezta? Nik behintzet, izugarrezko ideia pila daramatzat. Espero dut gustoko izatea eta jakin nire laguntza behar izan ezkero edozen espazio antolatu beharko bazenute, sareetan txukuntzen jarri eta bertan aurkituko nazuela. Aio, horren arte. Maitane, mila esker, zea holko eharrak, hori bai txukunduin behar zukaldia, ez da hain txukun jartzeko, mekatxez amar. Dana gustatu zait, baino, noiz hartzen dauden boa, eta dirua. Bueno, bezarkada handi bat eta nahezun arte. Bueno, gurean jarraitu behar dugu, behitu hemen, baratzuri tipulina eta baratzuri freskoak zei txura dakaen. Hemen arrauta pregitu agotata, baino urdai azpiko agotako dugu, eta gero bainatxo agotako ditugu. Hemen, inbiar deuna da, behitu hemen, patatak, ikusi bihar deu, bigun-biguna dauela, behitu nola mosten dian, daude, bigunak, bueno, hau zuria da, markatu, hemen utziko deu. Eta hemen inbiar dezuna da, Asier o Gaston, iriki, hemen dakau, baratzuria labian erretakoa, eta hemen iten dezu, puntatxo aldetikan horrela moztu, eta zanpatu nola xamurra daun, mami guztia aterako da, bertaran bota mamia, eta dena ondo birrindu. Bale? Baratzuri krema. Baratzuri krema, baratzuri krema bat ingo deu, ezin hobia. Eta gero emango izu kutsara bat, dastatuko zu, piper pixka bota, eta ikusiko deu gatza falta zaion edo ez. Bale? Venga, zure kontu. Eta ni batzu esan dako aurre espikoa pikatu, eta honekin martxan jungo gea. Bueno, eta Asier, iteituzun gauzetatik zerrekin gozatzen dezu gehiago? Lehen esan dezu gauza batzuk diru ateatzeko iteituzula, eta adibidez, igual nik ulertu etenek komik egitea gehiago gustatzen zaizu? Neri gehien gustatu zaidana da komikiak egitea. Betidanik eta... Eta komikin barruan, adibidez gehiena zegoetan zizu, ilustratzea, marrazki egitea eta hori dana, edo ere bai kolaxa jarri pertsonaiak inventatu hori dana ere bai gustatzen zaizu? Bai, azkenian fase guztia dakate bere sarma, nire gustatzen zaite, igual gehien gozatzen dudana da, hasieran, ideia daukasunean, hau ingo dut, eta jode, zure buruan dena funtzionatzen du primeran. Ulertzen dut, jatetxego bat iteko garaian bezala, bai, zukalde, komedore, edateko histori, baina gero plasmatu inbiarra, ez da? Hori da, eta justo momentu hori buruan daukasunean, ni asko gozatzen dut horrekin. Gero klaro, paperera pasatu behar dezunean hor izerditan hasten zea. Bale. Eta orduan gero egiten dituzun ilustrazioak esan dezuna bai, esan dezuna adibidez txakolinanak eta historioiek hori lan bezala hartzen dituzu, ez da? Bai gozatzen dezu, baina beste era batea, ez da? Bai, bueno, horiek azkenian enkarguak direnean, gauza asko ematen dizkizute. Zer nola eta zuk zure ikutua eman eta listo, ez da? Hori da. Ez dizuela dana libre usten, ez da? Hori da. Eta orduan, errastu egiten dizute baita zure lana. Baina ez da zure sormena inbeste ikusten igual, ez da? Hori da. Eta zure erreferentiak zin izan dira komikia munduan? Komiki munduan, hasieran, ni betidanik irakurri ditut, eta txikian nintzenean, Bruguerako Mortadelo eta guzti horiek, eta gero, Asterix eta hietakoak.
serio hartu nuenian gauza, nire adibidez, betien gustatu zait pilo bat senpe. Lepeti Nikola egiten duna. Marrazkia baino gehiago duen sarma edo giroa asko gustatzen zait, txuria asko erabiltzen du, bere marrazkiak oso sinpleak dira, beti humorezkoak, eta beti dauka irakurtzeko lasaitasun hori, ematen dizu, eta optimismoa edo ezakit, baikortasuna, eta asko gustatzen zait, bai. Ona. Bueno, hemen, hau birrenduko den nik? Ez que nahiko nunzuke bai marrazkitxo bat, itia. Nahi duzun bezala. Irute zaizu, bai. Nik nagazun behitu esko, garbitu errazkan, lasai asko. Zeatik nik hemen behitu, urde espikoa bota deu. Hau ja, prestatuta dakat. Inbiar detena da. Puria birrindu eta platera eratzen hasi. Eta gustatuko zaiten zu hemen zaudela ja marrazkitxo bat, itia. Bale, saiatuko naiz, horrela hemen... batean marrazkidi bat sortzen. Hori ja borratu hori botan enazpira. Ez, hori gordeko, Gordeko zu, zure karpetan gaina, beka txirla, mar. Zio segeitu, hobetzeko, bale? Zio segeitu. Bueno, eta, zergatikan Gaston bezala sinatzen dezu. Txoin, soinu desentea naiz ateatzen, Honekin geldituko naiz, bale, hau listo dakaula. Beitu xo samurra zion, arra pure patatein deuna. Gaina dakauzai bat honek batzu jana. Zergatikan Gaston? Zegoelako, oaindikan pertsonaia, autorea hilda dago, baina pertsonaia oaindikan dendetan orkitu dugu dezakezu. Gaston Lagab zan pertsonai bat, frankanena, eta zan, Europan egon den, igual, pertsonai famatuenetako bat, eta niri Gaston Lagab zan, beti... gauzak oso gaizki ateatzen zitzaizkion pertsonai bat, eta asko gustatzen zitzaidan. Eta gero, iruditzen zitzaidan izan zitekela beste aldeko marrazkilari baten izena edo, aurkitu nun Gaston zeukala euskarazko jatorria. Eta orduan gustatu zitzaidan, beste aldeko marrazkilari baten izena izatea, Eta horrega oso esegatik orduan. Hori da. Vale, bueno, hemen arrautza, hauek ondo irikitzeko inbertzeo. Txapela kendu, eta gero, tak, bota. Vale, bi jarriko ditut. Bi edo hiru igual, platerantzako. Ite idotena da. Taka, golpetxo bat, horrelain, eta iriki txapela oso ikateatzeko. Bi, vale. Eta hirugarren ere bai botako dugu. Venga. Bueno, eta hemen ningo deuna da, platera eratzen jun. Platera eratzen juteko, hemen txedazkau ja. Lekatxuak, eta hemen pure patata. Vale, pure patatai. Dala, isilik utziko jo momentu batean, itzeiten gaizki, ez da, isiliko beto, ez da? Hemen ningo deuna da. Azpin, pure patata eharra, baratzu izaporekin. Vale, bi, eta hirugo jaraka da. Horrela, zabalduko deu. Vale, eta hau, honea. Bestalde, leka batzu gainetikan, urde azpiko eta guzti, iziztu bizian zoaz, Bueno, pertsona egin nahiko menderatuta daukat, orduan, ja, errezatea zer. Trita, ita itezu. Bueno, hoi listo, zuak itxaliko ditut, esan dakua hemengo arrautzak irurak atea berritut, vale, bizarra bekenduko izkitxou, ez molestatzeko, eta etorri honea, platartxo, arrautzatxo bat honea, vale, beste bat ere bai honea, horrela, eta bukatzeko azkenengo hau honea. Vale, eta hau, perexil pixkatekin, listo dakau. Nek katxizera honi plateratu baino eskarro marrazki egin du. Ai ama, hau dikau, habilidadia. Bueno, hemen txe, hau xe, ni usten dietorri gauzatxo bat botako jotera. Triki, arrautzetan, vale, soberako honea, eta olio desmintartu bat. Ezin joe, ederra platera, txukuna. Iaia marrazkia bezain txukuna, ze artista, hoxe indek. Bai. Vale, non ezin hau zukaldari honek? Jose Mari ditu diot. Jose Mari, vale, Jose Mari. Jauna, mil esker, gaine oparita guzti etorri zea liburukin. Bai, da, taldearentzako, talde osoarentzako. Gure bainak, gure patata batzu idunakin,
eta Jose Mari hemen onduan, eta hemen txe Gaston jauna. Agur esan jendiai. Aio. Agur, bai. Aio.